prestatatutako tartera batean jarriko ditugu. Labean sartu eta gorritu daitezen. Bitartean, oilaskoa zatituko dugu. Gatza bota eta zartaginean salteatuko dugu. Sukaldatuta daudenean, barazkiak ditugun zartaginera gehituko ditugu. Patatak ere zartagin berean jarriko ditugu, eta beste 5 minutu utziko dugu dena sukaldatzen. Barazkiak zeharo egosita daudela ikusten dugunean, egongo da gure platera zerbitzatzeko prest.